Egun ondan hori, ongi etorriak, ezoiko osoko bilkura honetara. Gaurko goizarrenda zazioen hori hau, azalpen bat emon behar dut. Itxaso Berrojalbiz zinegotxia, ama izan da, eta Lildek emoten duen aukeragaz, Ikerrengan utzi dugu bere boska. Sartu da registrotik, tramite guztia inda lehiak eskatzen duen moduan, orduan Ikerre boska bikuiko deuz, Itxaso Berrojalbiz bajan dauen bitartean. Lehenengo puntura joko dugu, 2018ko urtarrilaren 26an egindako bileraren akta onartzea hala badagokio. Inork esatekorik, zuzer esatekorik, hau batez onartzen dugu. Bigarren puntua, 2018ko martxoaren 7ko ondorengo alkatearen dekretuen berri ematea 284, zenbakidun alkatetza dekretua, gobernu batzarrean egindako eskuordetza aldatzea, 285, hirigintza obra eta etxebizitza sailean egindako eskuordetza aldatzea, 286, ekonomia, ogasuna eta ondore sailean egindako eskuordetza aldatzea, 287, jasangarritasuna eta zerbitzua sailean egindako eskuordetza aldatzea, 288, gizarte ekintza sailean egindako eskuordetza aldatzea, 289, enplegu eta ekonomia sustatzeko sailean egindako eskuordetza aldatzea. Aldaketa honek dira kontratu legea indarrean sartu zen martxoaren 8an eta horren eraginez egin behar izan diren aldaketaren ondorioz. Hirugarren puntura joko dugu, 2017ko abenduaren 28ko, 1500 eta 317 zenbakidun alkatearen dekretu berri ematea. Ganeko Kibiroldegian aldagela berriak egiteko obran lan osagarrien esleipena, hau hirigintza batzordean azaldu zen, zelan lur jauzi bat egon zen, eta eren ondorioz egin behar izan den obra. Zuzer esatekorik, aurrera joko dugu. Laugarren puntua, 2018ko martxoaren 7ko 281 zenbakidun alkatearen dekretuaren berri ematea, adikzioen prebentzerako lehen plan lokalei buruzko 256 zenbakidun alkatearen dekretua zuzentzea. Kasu honetan, dekretuan errore bat egoan, datan errorea 2016-2020 jartze ban, eta jarri behar zan 2017-2020. Hori zuzenketezin da. Ondo da, ezta? Bosgarren puntura joko dugu, 2018ko martxoaren 7ko 280 zenbakidun alkatearen dekretu berri ematea, 2018-2019 urterako enplegurako plan integrala onartzea. Gai hau, enplegu eta sustapen ekonomiko batzordean aurrera eraman da, alde guztien laguntzagaz, eta ez di, zozer esatekorik oneri buruz? Egunon guztioi, azkenengo datuak ikusita, Zornotzak 2017 euneko 4,43 langabetu gutxiagorekin bukatu du urtea 2016 urteko datuekin konparatuta. Krisi egoera honen joera hoberantz doala ikus dezakegu, baina lanean jarraitu behar dugu, beraz osoko bilkura honetan 2 urtetarako enplegu plan integrala aurkeztuko dut. Plan honen helburu nagusia, langabei, langilei, ekintzaiei eta enpresei laguntza eskaintzea da batik bat. Aipatutako plan honek jarduera hauek barne hartzen ditu. Udalaren zuzeneko kontratazioa, esparru bitan egin beharrekoak, bata udal planaren kontratazioa eta bestea Zornotzako eskualdeko enplegu plana direlarik. Lan bitartekaritza, tokiko garapena, enpresentzako eta ekintzailetzako diru laguntzak eta ekintzailetzako aholkularitza eta formakuntza zerbitzua. Inor ez ahazteko asmota, udaletxeko teknikariei, Zornotzako LH2ko arduradun eta langilei eta enplegu eta sustapen ekonomikoko batzordean parte hartzen dozuen langile guztioi eskerrak emon nahi deutzuedaz. Ekimen guztiak bultzatzeko ekidozuen arretagaitik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ez di, inor zozer esatekorik? Eskerrik asko den hori. Zigarren puntura joko dugu, ondorengo alkatearen dekretu berri ematea, 1500
2015, alkatetza dekretua, transferentzi kredituen bosgarren zenbakiun espedientea, eta 1516, alkatetza dekretua, transferentzi kreditu globala, bosgarren zenbakiun espedientea. Transferentzia hauek ogasun sailean azaldu ziren, zozer esatekorik, aurrera joko dugu. Zazpigarren puntua, itxitako ekitaldietako fakturak onartu eta ordaintzea. Gai hau, ogasun batzordean tratatu zen, ohiko gai bat izaten da, fakturak heltzen joeten dira, eta badakizue, aurreko urtekoak urrengo urtean plenotik pasatu behar direla, hau batez onartu zen, inoz oso esatekorik, hau batez onartuko dugu orduan? Hau batez onartzen da. Zortzigarren puntua, San Isidro bideko, 31, 33, 35, 37, 39 eta 41 zenbakitako igizien zehetasun azterketa behin betiko onartzea ala badaukio. Gai hau hirigintza batzordetik pasatu zen, hau batez onartu zen, zuzer esatekorik, hau batez onartzen dugu? Hau batez onartzen dugu. Bederatzigarren puntua, UR bat, Larrea, sektoreko, lehenengo poligonoko, 33 partzelaren zetasun azterketa behin betiko onartzea ala badokio. Kasuntan ere, hirigintza batzordetik pasatu zen, hau batez onartu zen, zuzer esatekorik, hau batez onartzen dugu, hau batez onartzen da. 10. puntua, Zelaita zentroa handitzeko proiekturen lanak esleitzea, hau ere hirigintza batzordean aztertu zen, hemen ezan egon adostasunik, beraz, suposatzen dut hitz eskatuko duela jenteak, nik eskatu ala, inen gotzuet. Ander? Egunon guzti hori. Zelaita zentro handitzeko proiektuan edo musika eskolan, EH Bilduk orain arte eukidauen jarrera mantendingo dau, hau da, aztenitu egingo gara puntu honetan, baina esleipen honekin kezka batzuk sortu jakuz. Esleipen honetan, 4 enpresa aurkeztu dira musika eskola egiteko. Bai, enpresak Eba, Montegi, Urberan Intzausti eta Bika. Eta galdetu gendun zergaitia, 4 enpresa bakarrik. Zea raro, edo zein obratan, aurkezten dire 8 eta 10 enpresa. Eta olako volumeneko obra baten, nik usperon eban, enpresa gehiago egotea prest obra hori edo musika eskola egiteko. Eta galdetuko gendun zergaitia sobre irekiretan. Eta zergaitia esan, aurrekontua oso finduta eta oso estututa dagoela eta arrazoi horregaitik baliteke hainbet enpresa atzera botatzea. Vale. Ondo. Gero, jarraitu zen zera, esleipena, eta 4 enpresetatik 2 esabien pasatu kortea, eta beste 2 aurreran zein zabien. Urbelan Intzausti eta Bika. Eta presupuesto aurkeztu dozkuenien, bietako presupuestua diferentzie 1.000 eurokoa bakarrik zan 2 milioi eta erdiko aurrekontu baten. Ikusten da, benetan aurrekontua findute dagoela, eta estututa. Ondo. Eta, bien arteko lehia, enpresa batek irabazi zuen, kasu honetan Bikan, aurkeztu zeuelako hobekuntza batzuk, zoruko egurretan, Beiran eta Altzairetan. Hobekuntza 15.000 eurokoa da. Gutxi gora bera, 2 milioi eta erdiko presupuesto baten. Eta Bermea, enpresa horrek 2 urtetan luzate zuen edifizio horren Bermea. Orduan, klaro, eta beste enpresak ez zuen aurkeztu ezer. Benetan oso estututa joan dala aurrekontua. Benetan, hain enpresa gitxi, hain diferentzi gitxi enpresan artean, azkenien, olako kopuru baten, hain dirueda, azken 15.000 euro, dirueda, hain diru kopuru horretan konparatu, hain diru gitxi egonda, guri
kezka bat sortzen jako. Ta kezka da, materiala hor dago, makinaria hor dago. Non joango da benetan murrizketa edo baldintzak. Non aurreztu alda baldintza. Eta baldintzak aurreztu alda langileen baldintzetan, langileen soldatatan. Eta horregaitik, eta azken finean eure direlako orokorrean murrizketak eta ikusten dugu obratan zelako zelan, ni ustez, udabaltza honek zaindu beharko dau obra horretan benetan betetan diren langileen eskubideak eta baldintzak. Eta horren gainean, behintzat EH Bilduk hor egongo gara, baldintza horiek bete daitezen. Beste barik. Eskerrik asko, Ander, eskertzen da zuen laguntza. Gube uste dugu bete behar dana da pleguetan jartzen dana, pleguetan jartzen dizen kondizioak, eta zuekin ados. Hor egongo gara zaintzen, bete daikezen baldintzak. Eskerrik asko, Ander. Besterik, esateko, bozkatu ingo dugu orduan? Hamaikagarren puntura joko dugu, giza balioideak arrazionalizatzeko programa onartzea. Bueno, hau pertsonal batzordean aztertu zen, baita ametzeko batzordean ere. Azken finean, egiten dena da prozesu bat, alde batetik, administratzaile lanak egiten dutenari, prozesu hori transformatzeko aukera emotea, bestetik, sakaren ondorioz sortzen diren plaza betetzeko eredua zein izango dan, eta gero etorkizunerako hartzen dizen beste erabaki bi. Alde batetik, sakeko koordinatzaile bat egongo dela, eta bestetik, zerbitzu sozialetako zuzendaria funtzionalizatuko dela. Dinotxuenez, hau batez onartu zen batzorde bietan, inor zozor esatekorik, hau batez onartuko dugu, hau batez onartzen da. 12. puntura joko dugu, 12. puntua da EAJ-PNV eta PS Euskadiko Euskarak udal taldea pentsioi buruz aurkeztu duten mozioa. Iker, zurea da hitza. Egunon, EAJ eta PS Euskadiko Ezkerra udal taldeek udaleko osoko bilkurari ondoko mozioa aurkezten diote. Amorebieta Etxanoko udalak belaunaldien arteko elkartasun berme eta bizi baldintza duinak dituen gizarte baten zutoin izango den pentsio sistema publikoaren defentsan estatuko gobernuari eskatzen dio. Bat, pentsio sistema publiko nahikoa eta iraunkorra bermatu dezala. Oinarrituko dena pentsio duin batzuetarako eskubidean. Elkartasunaren eta gardentasunaren esparruan finantzazio iturri ziurrek eutxitakoa. Modu horretan pentsio duin eta aurrezangarria bermatzeko. Bi, indargabetu dezala 23/2013 legea, abenduaren 23koa, gizarte segurantzaren pentsio sistemaren jasangarritasun faktorea eta errebalorizazio indizea arautzen dituena. Helburua da pentsio duinak bermatzea, KPI-ari lotzea berrezarriz horiek eguneratzeko formula gisa. 3. Legez debekatzea pentsioentzako erreserba funtsaren zerapen librea kotizazioen defizit egoeretarako. Alderdi Popularren gobernuak ezabatutako 3% muga berreskuratuz. Helburua da pentsioen sistema publikoaren iraunkortasunerako berme finantzariorako tresna gisa erabiltzen jarraitu ahal izatea. 4. Finantziazio neurriak hartzea, bideratutakoak sistemaren diru sarrerak areagotzera, arauz kontrako kontratazioaren eta kontratazioko iruzurren aurkako borrokara, hala nola, estatuko aurrekontu orokorretatik etorritako diru sarreren bidez kotizazioen finantziazioaren aldian aldiko defizitak betez. 5. Gizarte segurantzako sistemaren gastuetan jardutea, kenduz enpresek gizarte segurantzan duten kotizazioko salbuespenak, hobariak eta beheratzeak, hala nola erakunde administratiboen kudeak eta gastuak. Horretarako,
estatuko aurrekontu orokorren bidez zuzenean finantzatu ditzatela gizarte segurantzaren administrazio gastuak. 6. 2012ko lan erreforma indargabetu dezala. Helburua da, enpleguaren kalitatean eta kotizazioen gutxitzean dituen ondorio negargarriak arriskua jartzen baitute pentsioen sistema publikoaren iraunkortasuna. 2013 EDL-ko borondatezko erretiroaren erregulazioa indargabetzea. 7. Euskal Autonomia Erkidegoko pertsona pentsiodunen egoera hobetzeko ezinbesteko baldintza denez, ekimenak abiatu ditzela Euskal Autonomia Erkidegora berehala eskualdatzeko gizarte segurantzaren alorreko eskumenak. Bat etorriz, Gernikako Autonomia Estatutua onartzen duen 3/1989 lege organikoko 18.2 artikuluan eta 5. xedapen iraunkorrean jasotakoarekin. Bere izaera bateratuaren eta elkartasun printzipioaren errespetuaren baitan. Eskerrik asko, Iker. Urko? Bai, egunon, mozio honi dagokionez, apur bat mozio honen ibilbidea bebai aipatu behar dela uste dugu. Bere momentuan, oindala hilabete batzuk nagusiaken mozio bat onartu zan, zentzu honetan, ezta? Eta duela oso gutxi, Pentsionistak Martxan elkarteak erregistratu zuen beste mozio bat. Eta, mozio horrekin hasi ginen hitz egiten, mozio hori mahai gainean geneukala, hasi ginen hitz egiten, Bozena Maila Batzordean. Claro, hori ez da gaur irakurri den mozioa, ez da? Eta orduan azaldu behar da hori, hau da, azken finean Pentsionistak Martxanen mozioak, ahalbidetu edo mugiarazi duela Ikerrek irakurritako mozioa. Eta orduan guk uste dugu, lehenik eta behin mozioa irakurri behar dugula, jenteak jakin dezan, alde batetik, ze testu eztabaidatuko den, baina zein zen eztabaidagai baita. Eta hortik aurrera, gure planteamendua aipatuko dugu mozio honekiko. Bizkaiko jubilatu eta pentsidunen Pentsionistak Martxan elkarteak eskatzen du mozio hau azterdaia Amorebita Etxanoko udalaren udalbatzan, eta deitzen ditugu udaltaldeak onartu dezatela. Pentsiodunok aspaldi nabaritzen ari gara gure pentsioen erosa ahalmena galtzen ari dela. Estatuko gobernuek egin dituzten ondoko pentsioen erreformek, PPek naiz PSOek, kalte handia egin digute. Gu gara pentsiodunok murrizketak nositzen ari garenak. Hilabete bukaerara iristea kostatzen zaigu, eta batzuetan ezin dezakegu berogailua piztu. Bien bitartean, badago dirua bankarentzat, elektrikentzat, enpresarientzat. Pentsiodun gehienok txirotasun atalasean azpitik kobratzen dugu. Eta gero eta zailago egiten zaigu duintasunez bizitzea gure bizitzen azken urteotan. Urte luzez lan egin eta kotizatu ondoren. Dirudienez, horrek ez omen die axola gure politikariei biztanlerien 25% pentsiodunok alegia bizi dugun egoera arintzeko neurririk ez dituztelako hartzen. Ez da aurreneko aldia eskatzen duguna aintzakotzat har gaitezela. Duintasunez bizitzen lagako diguten gutxieneko pentsioak berma dakizkigula. Honen arira, gogoan izan behar dugu pentsiorik kaskarrenak dituzten gehienak onartezina den zigor bikoitza jasatzen duten emakumeak direla. Honengatik guztiarengatik eta uste dugunez borondate politiko batez ari garela, lehen adirazi dugu beste gaietako bat badela dirua. Udal honi eskatzen diogu. Bat, arbuia dezala pentsioen 0,25ko igoera ziztrina eta erreklamatu dezala haien erosa ahalmenari eutsi behar zaiola. 2. 2080ko gutxiengo pentsioa esartzea eska dezala. Txirotasun atalasetik irten gaitezen. Euskal Herriari dagokioneran eta Europako gutun sozialak ezarria betez. Batez besteko soldata astatuaren 60%. Eta hori gauzagarria izango ez den bitartean, eskadi zaiola Gasteizko Eusko Jaurlaritzari, aipatutako kopurua pentsiodun guztiek hilero eskura dezaten, behar den osagarria ezarri behar dela kontutan izanik. 3. Ezar dadila Euskal Herriko babes eta gizarte segurantza sistema.
gero eta pertsona adindun gehiagoren pentsio publikoak eta behar dituzten zaintzak berma daitezen. Lau, datorren urtean, 2019 urtean, ezarri beharko litzateken jasangarritasun faktorean ezarpena arbuia daila. Zeinak gure pentsioi murrizketa berria eta handia ekarriko dien. Eta bost, bidal diezazkiela estatuaren gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari udalonek onartu dituen erabakiak. Ben. Mozioa aurrean ikusi gendunean, alde batetik bat egiten zuen EH Bilduk bere momentuan denboran zehar eskatzen joan den hainbat gauzekin, ezta? Ikerrek irakurri duen mozioa, Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Sozialistaren izenean da, bere momentuan, Eusko Legebiltzarrean Alderdi Popularrak izan ezik gainontzeko alderdiok adostu genuena. Baina minimotako akordio basan, eta hori ere onartu behar dugu. Zer gertatzen da? Berez, jatorrizko mozioa, hau da, pentsionistak martxanen mozioa, hobea denean, guk ezin dugu bestea babestu. Gure ustez hobea denean. Zergatik hobea? Bueno, alde batetik, askoz ere argiago eskatzen du pentsio sistema eta gizarte segurantzaren kudeaketa integrala. Hori berez Eusko Alderdi Jeltzaleak ere bere autogobernu ponentzian esaten du. Alegia, kutxa bakarrarekin naustea. Hor, Alderdi Sozialista badakigu ez dagoela ados. Baina, azkenean EH Bilduk bat egiten du horrekin, hau da. Kutxa bakar hori nolabait, hautsi edo banatu egin behar dela, guk bertan kudeatzeko eta kontuz. Kudeaketa integralak ere eskatu nahi duena zer da, gure arau bidez arautzea pentsio sistema. Ze, ematen baldin badigute, esaterako kutxa bakar horren zatia, baina hala ere, Madrilek esarritako hainbat irizpidekin bete behar baldin badugu, azken fina neure kudeatzea edo guk kudeatzea bere horretan geratzen da. Hau da, kudeaketa integralak esan edu gure arau bidez ere kudeatu beharko genukela. Hori alde batetik. Bigarna, gutxienez, hemen ikusten dugu beste gauza bat. Askotan pentsio duinak aipatzen ditugu, baina pentsio duinei esai inongo kupururik ematen. Hau da, zer da pentsio duin bat? 800 euro? 1000 euro? Bueno, hemen 1080 euro ematen zaie, baina kontuz, justifikazio batekin. Europako karta sozialaren justifikazioa. Europako gizarte gutunaren justifikazioa. Bertan esaten da, batez besteko errentaren 160 izan beharko litzatekela. Gutxikora bera hor kokatzen da. Ikusten baldin badugu, azken finean zein da bertako per capita errenta hor inguruan dabil. Eurak gora bera, baina hor inguruan. Eta bat egiten dugu. Eta kontuz, hemen inongo alderdi politikok ez dio inongo kontrako hitzik bota Europako gutun sozialen, Europako gutun sozialari. Hori ere kontutan hartu behar dugu. Eta hirugarrena, eta oso garrantzitsua, jasangarritasun faktorea. Eusko Legebiltzarreko adierazpenean horren bestek hitz egiten ez dena. Jasangarritasun faktoreak ez die eragingo gaur gela honetan dauden 3 pentsiodunei. 2 bertako zinegotziak dira, beste bat entzulegoaren artean dago. Baizik eta 2019tik aurrera jubilatuko dienei. Eta gauza bat azaldu behar da zentzu horretan. Penalizazio bat egongo da bizi itxaropenaren arabera. Behin bakarrik kalkulatuko zaigu. Jubilatu eta ondorengo 5 urteak kontutan hartuta. Formula bat dago, dekretuan, baina formula honek azkenean modu askoz ere prosaikoan itzultzeko zer dio. Urteak joan ahala bizitxaropena igotzen baldin bada, zuri jubilatzean zer kalkulatuko dizute? Zein dan bizitxaropena, eta gutxi gora bera zein izango dan, zuk, esaterako demagun, 20 urteko bizitxaropena ongo dela, 77rekin jubilatuko gara, eta bizitxaropena 87 urtean baldin badago, 20 urteko hori kalkulatuko dizute. Eta 5 urte barru, berrire ikusiko dute zein izan den urte horietan zehar garatutako bizitxaropena. Eta 2 urtetan igo baldin bada, zer esango dizute? Esaterako, urko deituko dute momentu batean, eta esango diote, urko, kalkuluak egin genituenean, diru hau ematen zizun. Baina oraintxe, 2 urte gehiago
biziko zarela ematen duenez, bizitxaropena kontutan hartuta, lehen zeneukan diru guzti hori, zati hogei egin beharrean, zati hogei eta bi egin beharko dugu. Eta gero noski, zure dagozkizun hilabeteko dagozkizun pagak. Karo, hori diru galera bat izango da. Karo, eta hori ez da aipatzen Eusko Legebiltzarreko gutunean. Hau da, fijatzen gara asko desindexazioan. Hau da, kontsumerako prezio indizearekin batez egitea berez pentsio igoera batek. 0,25 horretan fikatzen gara, baina ez gara horren beste fikatzen bestean, eta jasangarritasun faktorea da epe luzean sekulako zaplasteko emango digun bat. Claro, 3 gauza dira, 3 puntu dira gure ustez mozio hau beste baino hobea egiten zutenak. Hori dela eta Eusko Legebiltzarrean aurkeztutako mozioa eta berez Ikerrek irakurritako mozioaren aurrean abstenitu egingo gara. Ez talako txarra, baina hau hobea zan. Eta orduan, bazkenean koherentziagatik uko egin behar diogu beste onartzeari. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Urko. Alba, bai, zure daitza. Bai, bueno, Urkok esan dauen ez guk be, pensionistak martzan elkarteak aurkeztutako aldarrikapen guztiekaz bat gatoz, ez da Eusko Legebiltzarrean bozkatu zen, eta hor bozkatzen duguna ez da txarra, baina guk egia esan da bat egiten dugu euren aldarrikapenegaz, eta abstenitu egingo gara bai. Eskerrik asko. Orduan zer bozkatu ingo dugu? Quería comentar porque no estoy... estaba, vale, parcato. Vale, porque como tú muy bien has comentado, el pasado día 24 ya se debatió una moción presentada por Nagusia y la Asociación de la Tercera Edad de Sornocha, donde cada partido expresamos nuestras posturas y se votó por unanimidad. Esto es lo que tenemos que trasladar a la ciudadanía, ¿no? En ese momento ya, vale. Esta moción que hoy trae para su debate EH Bildu no es una iniciativa política, como la comentada anteriormente. Desde el Partido Socialista pensamos que lo lógico hubiera sido traer hoy a este pleno como declaración institucional a presentar en el Parlamento Vasco, puesto que fue votada y aprobada por todos los partidos. No ha podido ser posible. Vale. Los socialistas estamos a favor de unas pensiones dignas. Es necesario derogar ya el planteamiento del 0,25% como índice de revalorización y garantizar el poder adquisitivo según el incremento de los precios. Las pensiones públicas constituyen la principal fuente de ingresos de cerca de 9 millones de pensionistas y sus familiares. Desde el Partido Socialista consideramos que el derecho a las pensiones y el acceso a la seguridad social debe considerarse un derecho constitucional y ser incorporado como tal a la reforma de la Carta Magna que nosotros proponemos. Dada la situación actual, se hace necesario adoptar urgentemente medidas destinadas a garantizar el futuro del sistema público de pensiones. Gracias. Bai, eskerrik asko, Alicia. Bai, Urko. Bueno, Alicia, un par de aclaraciones. Por una parte, no es EH Bildu quien presenta esta moción, fue Pensionistak Martxan, y debido al funcionamiento que tenemos aquí, cuando un organismo externo suele presentar una moción, es cualquiera de los partidos políticos quien decide, o si estamos todos de acuerdo, es el alcalde quien suele poder leer esa moción. Eso pues para aclarar que no somos nosotros quienes hemos presentado, ha sido Pensionistak Martxan, y en este caso nosotros, digamos, hemos apoyado y a través de ese apoyo leemos esto. A cada uno hay que darle lo que hay que darle. Claro, habéis hablado de pensiones dignas, pero es que todavía no le estáis poniendo una cifra. A ver, vamos por partes. A las pensiones dignas, cuando a alguien le decimos pensión digna, también hay que aclararle qué entendemos cada uno de nosotros por pensión digna, de cuánto estamos hablando. Porque al final se convierte esto en algo también económico. No solo se convierte en una lacra social que se está convirtiendo que los pensionistas no lleguen a final de mes, sino que también estamos hablando de algo económico. Entonces, cuando hablemos de pensiones dignas, igual todos los partidos tenemos que echar un vistazo a lo que tenemos y decir, pues mira, para nosotros una pensión digna al mes es tanto. Y luego también, claro, has hablado de reforma de la Carta Magna. Hay que reconocer que el Partido Socialista es profesional reformando cartas magnas. Por ejemplo, el artículo 135, que no fue desde luego el artículo más cariñoso del mundo con los pensionistas. Es bueno que os entren este tipo de deseos, y es de aplaudir que os entren este tipo de deseos mientras estáis en la oposición. Cuando estáis en el gobierno, que no se os vaya mucho el deseo. Que no se os vaya mucho el deseo, en el momento que lleguéis.
vete a saber, tal y como está la política, igual no lleguéis en muchos años. Y entonces, en este sentido, no solo es cuestión de pensiones dignas, también es cuestión de decidir dónde ponemos los dineros. Igual estamos realizando demasiados gastos superfluos y en lugar de gastar muchos millones en algo, igual hay que jugar entre partidas presupuestarias para poder llegar a este complemento de los 1.080 euros. O 1.080, o si decidimos entre todos que tiene que ser otra cifra, pero medianamente consensuada por todos, pues esa misma. Bai, eskerrik asko, orduen bozkatu egingo dugu. Bozkatu egingo dugu, Jesuna. Amaigarren puntura joko dugu, banko etikoaren elkarlanari erakunde adierazpena. Hemen EH Bilduk aurkeztu eban mozio bat, mozio horren ondorioz akordio batera heldu ginen, adierazpen bat adostu dugu, eta eskatuko dutxen mesedez urkori, berak irakurtzeko, handar, bai, berden duzta. Venga. Deskantzu emongo txegu pizka bat urkori. Bueno, lehengo eta behin eskerrak emon gura duguz, beste alderdi guztioi, mozino izan dana, azkenean adierazpen instituzionala bihurtu izateagaitik, eta irakurtera noa. Banku etikoarekiko elkarlanari buruzko erakundearen adierazpena. Gero eta kontzientzia zabalagoa dago gizarte eredu barria eraikitzeari eta horretarantz jotzeari dagokionez. Egun, nagusi den sistema neoliberal basatiaren jokabidetatik urrundu eta osagai justu, solidario eta humanuak esartzearen. Hainbat arlotako taldeak. Eraldaketa sozial horren alde ari dira lanean. Finantza erakundeak merkatuaren diktaduraren oinarrizko zutabeetariko bat da. Etxegabatzeak direla eta bankuek eta kutsek eragin duten bidegabekeria larria eta iraunkorra da azken bolada honetako salaketa iraunkorrenetarikoa. Horrez gain, giza eskubideak urratzen dituzten arloetan inbertitzea, etxe bizitzeekin espekulatzea, arma merkataritzan, dirutza erabiltzea edota armagintzako industriarekin dituen harreman estuak dira finantza erakundeen ospe txarra eragin duten beste kontu batzuk. Soilik, etekin eta tamaina irizpideetan arabera funtzionatzea gizarte eta errenta desberdintasunak zein sektore sozial txirotuen bazterkeria areagotzea baino ez du ekarri. Finantza sistema aurrezkien errentagarritasun ekonomikoaren zati esanguratsu batez jabetu da, eta funtz horiek erabiltzen ditu boterearen betikotzeko. Finean, finantza arloan zuzendaritza ez da oinarritzen inongo balio etikotan, baizik eta helburu bakarra daukala irizpide ekonomiko utzetan oinarritutako errentagarritasuna. Errealitate horren erantzun gisa, finantza arloa ulertzeko bestelako adierazpenak sortzen joan dira. Aurrezpenak eta inbertsioak helburu sozialak dauzkaten jarduetara bideratzearren. Gainera, sistema horien beste oinarri nagusitariko bat da aurreztailek euren dirua nola erabiltzen ari den jakiteko eskubidea daukatela. Proiektu horiek, enpleguaren sorrera eta gizarte barneraketa sustatuko duen diruaren kudeaketaren alde egiten dute. Eta helburu daukate, banka jardutea euren ekintzen bidez errealitatea aldatu nahi duten eta errentagarritasun soziala aintzat hartzen duten pertsonen sintonian. Hots, baliabideak gizarte ongizaterako bideratzen dira. Finantza adierazpen berri horietako bat FIARE da, banka etiko, herritar eta kooperatiboaren aldeko proiektua da, eta bere helburu nagusi da pertsona zein antolakundeen aurrezkiak ekonomia sozial eta solidarioko proiektuen zerbitzua bideratzea. Hau da, errealitate zuzenago baten alde egiten duen proiektuak lantzera. Proiektu hau oraindik eraikitzen eta zabaltzen ari da, eta proiektu parte hartzailea da. Gizarte mugimenduek sustatuta eta bertan pertsona guztiek ahotsa daukate. Gainera, Euskal Herrian sortutako ekimen hau egun estatu osorako eredua da. Urratsak eman behar dira eta banka etikaren aldeko apustua egin behar da.
diruaren erabilea etikoa bermatzearren. Hotz, ziurtatzearren bere dirua ez dela erabiliko armak erosteko, etxe bizitzekin espekulatzeko edota giza eskubideak urratu dituzten jarduerak finantzatzeko. Azken urteotan edabideetan agertu den bezala. Aurreko guztia dela eta Amorebieta Etxanoko udalbaltzak udal gobernuari eskatzen dio bere eskuduntza esparruan lankidetza hitzarmenak sina ditzala kontsumo arduratzuko herritarren sarreak eratzea babesteko. Esaterako, fiaren kasua. 2. Amorebieta Etxanoko udabaltzaren osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio Euskal Herrian banku etikoak indartzeko babesa eman dezala bere eskudantza esparruaren barruan. 3. Amorebieta Etxanoko udabaltzaren osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio Euskal Herrian banku etikoaren finantza zerbitzuak erabilditzala, erakunde hauetan gordailuak egitea gomendatuz. Eskerrik asko, Ander, inork esatekorik, aurrera jarraituko dugu. 14. puntura joko dugu, gerra zibileko biktimei buruzko erakunde adierazpena. Adierazpen honetara heldu gara, hemen be mozio batetik, JPNV aurkeztu da mozio bat, eta danon artean errestasun osoz adierazpen hau adostu gendun eta irakurtzera noa. Gerra zibileko biktimei buruzko erakundeen adierazpena. 2017an gogoratu egin genuen frankisten tropak Bizkaiko hainbat herritan eragin zuten suntxiketaren 80. urteurrena. Amorebieta Etxanoko udalak bat egin zuen horrekin. Maiatzaren 18an frankistak tropek udalerri hartu zuten egitez, baina horren aurretik biztanleek fasisten hegazkinen erasoaldia jasa zituzten. Egia esan, gerra sasoia oso gogorra izan zen, baina gerra osteko urteak ere ankerrak eta lasgarriak izan ziren zentzu guztietan. Ondokoen berri izan da, beti ere aginte gehiekiriaren ondorioz fusilamendu, kartzelaratze, erbesteratze, atxiloketa eta torturak, humilazio publiko, hainbat motatako jasarpen ideologiko desjabetze eta bidegabe jabetzak. Orain arte, maiatzaren 18an gure herrian azken gerra zibileko biktima guztiak gogoratu izan ditugu. Horrelako, egintzak sekula ahaztu ez daitezen eta batez ere, gure ondotik datozen belaunaldiek oinarrizkoak diren balioak ikasi ditzaten. Askotan, konplexua badira ere, errespetua eta bizikidetza. Beste alde batetik, egia da biktimein buruz modu kolektiboan egin dogula berba, eta ez zaiela erraparatu norbanokoei. Eremu hau izanik, Amorebieta Etxanoko udalak aintzatzapen zabaldu nahi die gerran eta gerra ostean edozein modutan biktima izan zirenei. Gure herrian gertatu zenarekin historia egin beharra dago. Ondorioz, Amorebieta Etxanoko udalak zornotxarrek bizi izandako indarkeria motak hobeto eta zehaztasun gehiagorekin ezagutzeko eta biktimen zerrenda bat izateko proposatzen du adituek ikerketa sakona egitea orduko gertakizun ez daitezen ahaztu. Historia ez errepikatzeko modu bakarra ez ahaztea da. Adierazpen hau amaitzeko, orain arte dakigunaren arabera, herrian bortxiki fusilatuak izan zirenak aipatuko ditugu, baina edozelan ere, gutxietzik gabe bizitako indarkeria mota edozein delarik ere zerrenda honi gehituko zaizkionak. Luciano Iturrieta, Cecilio Zabala, Bonifazio Ormaetxe eta Aitar Roman Urtiaga. Hau da, adierazpen instituzionala, inork zozer esatekorik, gero emongo txutitza, bale? Oin ezin leket, reglamentuako la dinolako. Bai, Urko. Bai, egunon, azkenean mozio hau adierazpen bihurtzeak oso ibilbide laburra izan zuen adostasuna momentukoa izan zalako, ezta? EH Bildu bi gauzekin geratzen da. Alde batetik, esaldietako batekin, ez da, hau da, historia zerrepikatzeko modurik onena, berau ezagaztea da, ez da. Baina berau ezagazteko ere, udaletxe honek ematen duen pausua, beste erakunde batzuek ere eman beharko lukete. Tamalez ja, Madrietik memori historiakoerekin ez dute zer jakin nahi,
Aurrekontu orokorretan ere murriztapenak egon dira, murriztapen oso argiak, ezer bihurtu arte. Eta gero ikusten da, ideologia hori oraindik ere mantentzen duten toki askotan, sekulako arazoak daudela, memoria historikoa eri aurre egiteko. Txalogarria da baita, hainbat erakundek, Arantzadik, Santxo de Beurkok eta barrek egindako lana. Zergatik, azkenean, eurek jaso dutelako, bai Guda Zibilaren eta baita Guda Zibilaren ondoko egoeren berri esaterako euskal memoriak horren inguruko zerrenda luze eta benetan interesgarria eta jakin beharrekoa dauka. Horrere, aipatu behar dugu, Eusko Jaurlaritza duela gutxi egindako frankismoko biktimen errekonozimendua. Elkarrizketa asko egon ziren Bilbon, Eusko Jaurlaritzako horrek eraman zuen modu nahiko esanguratsuan, baina gero, kasualitatea lege bat atara zan hori onartzeko eta Madriletik hori ere errekurritu dute. Orduan, azken finean Madrilekin hor dagoen kontu hori, azkenean burujabetza nahi izateko beste bideetako bat da. Ez da, total, ateratzen dituzu lege guztiak atzera botatzen dizkizute, eta batez ere, min asko egin digun gauza baten inguruan ere, erreparorako lege bat ateratzen duzunean, eta gainera atzera botatzen dizutenean, are gehiago, beste arrazoi bat gehiago. Gauzak honela esan da, azkenean EH Bilduren intentzioa da, ahal duen guztian honetan laguntzea, edozein egoeraren berri izango balu udaletxeari, alkatetzari komentatuko lioke berez kontratatuko duen ikerketa zerbitzu horri honen berri emateko, agian izango dute, edo agian ez dute izango eta beste ikerketa lerro bat irekiko da, baina azkenean gutxienez utzi dezagun geure historia beltz hori aldaniketa argien. Bota dezagun aldaniketa argi gehien iluntasun horri. Eskerrik asko. Bai, Urko, eskerrik asko. Bai, Alicia. Perdón. Tienen derecho a... ¿Empiezo de nuevo? Vale. Tienen derecho a la verdad, es una prioridad. Derecho a la justicia, es obligación de las instituciones impedir la impunidad. Derecho a la reparación. Las instituciones tienen la obligación de compensar el padecimiento injusto por la violación de sus derechos. No podemos ni debemos olvidar, porque hemos tenido y seguimos teniendo un vacío histórico. Algunas instituciones no quieren, les da vergüenza reconocer la historia. Quiero recordar que la Ley de Memoria Histórica se aprobó gracias al Partido Socialista, fue durante el mandato de José Luis Rodríguez Zapatero, bajo el gobierno de Mariano Rajoy. Esta ley ha quedado derogada de facto, ya que en los presupuestos generales del Estado, durante varios años, han dejado sin dotación presupuestaria para su aplicación. Y desde el Partido Socialista se ponen en valor los pasos que el Parlamento Vasco, de la mano de AJPNV y el Partido Socialista de Euskadiko Ezkerra, están promoviendo el impulso de las políticas públicas de memoria histórica. Nuestro cariño y solidaridad para estas familias rocharras. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Alicia. Bueno, horrengo puntura pasako dugu orduan. Bai, 15. puntua, eskariak eta galderak. Bai, espadago galderarik edo eskaririk. Bai, mesedez, hartu mikrofonoa, bai, hemen dago. Bai, baina, bai, eta mesedez esan izena eta abizena. Barkat? Ezker naiz, eta naiz Ormaetxe zenidekoa. Biktima buruz honen nator, azken puntua, udalerri beharrezko den gerra zibila biktimen erreparazioa eskatzen. 14. puntua, hori dela. Bai. Orain dela urtebete gutxi gora bera, elkartu nintzen Luciano Martínezekin, kultura eta abarreko zinegotzekin. Udaletxeak niri beregana bideratu ondoren. Bera zela eta gai hauen arduraduna. Hitz politak, empatia eta hurbiltasuna, baina zerik ez. Emanion dokumentazio bat, non esan niona baieztatzen zen. Sententzia batzuk, frankismo garaiko beste dokumentuen artean.
Baita emanion beste udalerri batzuetan egindako lanen berri. Baina ematen du politikarien hitza erantzuna ematea euren desagertutako Zinegotzi jaunak gogora erakundera bideratu ninduen, beraiek zirela arduradunak esanez. Gogora erakundera idatzi ostean, erantzuna udala harremanatan jarriko zela zenide bakoitzarekin, hori besterik ez. Inorengana zuzendu gabe, inolako azalpen edo erabakirik adierazik gabe, panfleto besterik zuten bidali. Ematen du, gogora elkarteari oso ondo ematen zaiola, ekitaldietako argazkietan agertzea, baina ez, zenidetako benetako erreparazioa erantzuna ematea euren desagertutako hildako eta eraien inguruan. Momentu ederra zen, 80. urterrena beraiek gogoratzeko, eta behar den errekonozimendua emateko. Eurak izan baiziren giza eskubideen urraketa jasan zutenak. Urte bete ondoren leku berdinean gaude, galdera berdinekin. Hauek dira nire galderak. Memoriari buruz zer egiten edo zer eginda udalean? Zornontzan eginda ikerketarik jakiteko zeintzuk izan ziren hildakoak, bai gudan, bai liskarretan, bai mendeku bidez, fusilatuak edo zeintzuk kartzeleratuak? Gutxienez, herri hontan biztale izan ziren gizon emakumeak, bitimak izan zirenak ezagutzen dituzu, Ze alegin eginda jakiteko? Ze aitorpen eginda herrian egia ezagutzeko? Lege batako bete beharrekoa. Zein da zeren zain zaudete? Haratago joan da, ze meritu eta nork ezarri dio kalea Gregorio Mendibili, zer egin zuen meritu hori lortzeko? Ez omen zen falangeko buruzagi bat? Kalea hortxe dago. Noren ardura da beraiei ematea beharrezko duten aipamena, omenaldia edo abar? Esan beharra dago, denok, zinegotzi guztiok, zaretela konplize. Denok zaudete herrian, herriaren izenean legeak bete eta betearazteko. Azkenik, eskatzen dudana da nire galdera guztiei idatzizko erantzuna eman diezaion udaletxe honek. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri eta jasoko duzu erantzune, gainera batzorde baten tratauko dugu zein dozuzen galdera guztizek, batzu gaurko adierazpenean erantzuten dauz, baina egon zaik ez lasai, itzizun mesedez zuri izena, abizena eta kontaktua, eta idatziz jasoko zu erantzuna. Danon artean, adostutako erantzuna. Nik idazkariari emango diot irakurri dona... Fenomeno. Eskerrik asko. Ez dakit besti oso zer esan gure baduzue? Bai, Urko? Bai. Hor EH Bilduk gabezia bat dauka eta etzekien Gregorio Mendibilek zeukan iragana. Eta, bueno, hori dala eta kale horren izen aldaketa eskatzen dugu momentu honetan. Alkatetzak erabaki dezala izenik egokiena horretarako, baina kale horren izen aldaketa eskatzen dugu publikoki. Ez genekien falangista zala.
itxan parkatu guzatzuet, dana dela, uste dut gauza oso serioa direzela, esan dugu ikerketa bat egingo dugula, ikerketa horren ondorioz, pertsona hau, alan bada, hartuko dugu, udal batzak hartu behar duen erabakian. Nik uste dut ez dagoela zetako enpresak hasi erabakia finkatzen. Guazen ikerkete egiten eta holan bada hartuko dugu erabakia inongo problema barik. Argita garbi dau, Gregorio Mendibil kalea hemen gauzen inok ez totxola ipini. Bai edo ez? Orduen, guazen ikerketa egiten, ikerketa horren ondorioz holan bada ez da inongo problema barik. Vale.